26. atala. 1. Pertsona orok dauka hezkuntza eskubidea. Hezkuntza dohainekoa izango da, oinarrizko ikasketei dagokienez behintzat. Oinarrizko ikasketak egitea derrigorrezkoa izango da. Heziketa teknikoa eta lanbiderakoa orokorra. Eta denek izango dute goi mailako ikasketak egiteko aukera bera, norberaren merezimenduen arabera. 2. Hezkuntzaren helburua giza nortasuna guztiz garatzea izango da, eta giza eskubideen eta oinarrizko askatasunen errespetua indartzea. Herrialde, arraza eta erlijio guztien arteko elkar ulertze, jasankortasun eta adiskidetasunaren alde egingo du. Eta Nazio Batuen jarduna bultzatuko du, bakeak iraun dezan. 3. Gurasoek lehentasunezko eskubidea izango dute seme-alabei emango zaien hezkuntza mota aukeratzeko. 1. Eskubide garrantzitsuenetako bat hezkuntza eskubidea da. Hezkuntza ezinbestekoa da gure izaera osoki garatzeko duintasunaren ikuspegidik. Gizon eta emakumeen arteko elkar ulertzea, berdintasuna eta tolerantzia sustatzeko ere nahitaezkoa da. Beste herri eta kulturak ezagutzeko eta guztion artean adiskidetasuna sustatzeko ere bai. Baita guztiok maila berean parte hartzeko mundu aske baten eraikuntzan ere. Hezkuntza eskubidearen alderdi berezi bat da, giza eskubideen berri izateko eskubidea. Ba altzenekien derrigorrezko hezkuntza munduko lurralde askotan ezarrita dagoen arren, mila milioi pertsona inguru, hau da, munduko biztanleriaren heren bat alfabetatu gabea dela. Immanuel Kant, 1724. Urtean jaio eta 1804. Urtean hildako filosofoak, honako hau esan zuen. Hezkuntza, bizitzarako segurtasun neurri garrantzitsuena eta etorkizunerako giltzarria da. Hezkuntzan aurkituko ditugu pertsonon patua eta mundu berri hobea eraikitzeko posibilitateak. Ba altzenekien baldintza bereziak jarrita eskolatzeko aukerak murrizten badira, hezkuntza eskubidea desagertu egingo dela? Esaterako, dirua eskatzen bada, erlijio baten edo beste baten jarraitzailea izatea exigitzen bada, gizarte maila jakineko izatea eskatzen bada,